Apertura de plicas, ¿ya? Eso que hay, Atú. Ya está. Apertura de plicas, ¿no? Ya estás, ¿eh? Ah, ya está. Sí, ya vete ya se te está yendo. Ya está. Kaixo egunon, Lezoko udalean gaur aurkeztuko, erekiko ditugu eskaintza ekonomikoen sobreak. Espedientea da eskola garraio zerbitzukoa, eta orain irekiko ditugu eskaintza ekonomikoak. Identifikazioa. Hau nahi. Aurrena identifikatu egingo gea, baina ezin dut. Esan du, itxen. Ja. Ikusi dugu bi enpresa aurkeztu direla, Autocares Belinchón SL eta SS Bus UT, Unitravel eta Autopullman dira, UT hau osatzen duten enpresak. Eskaintzak jetxi behar ditugu eta orain behar ditugu zatiak lotu ikusteko ze eskaintza ekonomikoa den, orain arte ezin izan ditugunak ikusi. Eta erikiko ditugu sobreak. Aurrenekoa Autocares Belinchónekoa erikiko dugu, eta eskaintza ekonomikoa ikusiko dugu. Ahí da egiten. Hori da. Piskata onditu. Autocares Belinchónek aurkezten duna. Eskaintza ekonomikoa. Hau den esan berko dut. Bai. DBH-ko ikasleak 1.986 bidai, bider 20,75 euro bidaia, guztira, 30.834,50 euro. DLH-ko ikasleak 660 bidai, bider 25 euro bidaiko, guztira, 16.500 euro. Eskaintzaren zenbatekoa urtero, beraz, 30.834,50 gehi 16.500 guztira, 47.334,50 euro. Eskaintzaren zenbateko beza eta guzti urteko 47.334,50 gehi 110aren beza, guztira 42.000 euro eta 67,85 euro. Orain irekiko dugu beste UTE-arena.
Listo. Vale, UTSS busek aurkeztutako eskaintza ekonomikoa irakurriko dugu orain. Txon pixka da, ondituko dugu hemendik. Hemendik. Ez du asko ikusten, osake, a ver. Pixka, berago. Horrela da. Vale, urteko kopurua, prezio anual, 75.989,50 centimos. 75.999,50 euro gehi beza. Prezio unitario, viaje alumnado de educación secundaria, 31,75 euros masiva. Precio viaje al alumnado educación primaria, 43,65 euros masiva. Vale, orduan honekin ja bukatuta ematen dugu irekiera hau eta esleipenak publikatuko ditugu dagokion momentuan. Punto beltzari.